Ongi etorri guztiei, gaurkoan gurekin Egoi Tellería, ongi etorri Egoi. Esker asko. Bueno, Egoi dola 1000 bete ezagutu nuen, nire gana etorri zen, formakuntza egitera. Orduko hartan Egoi, ez zebilen disfrutatzen, hobeto esan da sofritzen zebilen, bai bere kirolean, pilotan, eta baita ere ikasketetan, bere bizitzan. Eta, apur bat Egoi, kontatu ikuzu, nor zara? Ni Zegamakoa naiz, 23 urte dauzke, eta txikitatik indeten kirola pelota izan da. Azkenen lagunek eta danak hortik hasi ziren, eta nire guain arte, orain dela gutxi arte nintzen pelotan ibili naiz, eta hoxe. Gero eskolan guain soldaura ikasten naiz, eta azkeneko urte honetan pixkat sufritzen naiz mentalmente bai eskolan da bai pelotan, eta hoxe, zure gana salto egin arte. Hoidek. Duela 1000 bete ezagutu ginen, orduko hartan pelota uztera iritsi zinen. Hau da, zure txikitako kirol favoritoa, gustora egiten zenuena, disfrutatzen zenuena, sufrimendu iturri bilakatu zitzaizun, eta kirola uztera iritsi zinen. Eta gaur egun, ja bueltatu zara, ari zara berriro jokatzen, ari zara disfrutatzen. Baina kontatu iguzu nolakoa zen zure situazioa formakuntza egin aurretik, hau da, bai pelotan eta baita zure egunerokotasunean ere nola bizitzen nuen egoera hori? Egoera justo oso txarra. Ze entrenatzeko gogoik ia bate zenuken, azalak indare arazo asko dukitut, baina esati zuten azkenen entrenatzea junbarra izatea eta ez gogoik eukitzea ez dago jartzeko eta ez entrenatzeko, azkenen bat o bitan jongo zea, baina gero batzutan esan barra duzu, honeaino eta etxeko itare esan nien ene hola ondo, eta justo zure gana jo nintzen kontatzea nire situazioa. Bai, zeren eta pilota uztere ere ailegatu zinen? Izati zutena, justo ja mentalmente oso gaizkizaren izurrauta, ez zintzen segi kamio hortatik, justo neskak eta arreba izan nien lehenengo gurasoi kontagioaren hau pasatzen zitena, beraiek ikusten ziaten enitzela disfrutatzen, azkenen ez bale mazea disfrutatzen edozer gauzatan, alperrik aizeala eta hoxe. Zentzuk ziren orduko hartan, Egoi, izaten zenituen pentsamendua, burura etortzen ditzaizuna? Dana txarra. Ze ritmo atletik eta ondo neon, baina ez zinen nahi disfrutatzen, eskolatik irten da tako jartzeko gogoik ez nuken, eta azkenen horrek intziten momentu baten bilabete geldi gotea eta gero berriz hastea, disfrutatzen. Egoera horretan, Egoi, konfiantza zure buruarengan guztiz galtzea iritsi zinen, eta nolatan iritsi zinen nigana? Nondik ezagutu nahi duzun edo nondik jotzen nuen nire atea? Justo konfiantza guzti galdu nonen daola, beti seitu dizut zuri pelotan da gero coach hasi zinen ene bai, eta jende pentsatzen du beti laguntza eskatzeko hori bildur hori matizula, baina ikusten zunen burue hain gaizki zarela, txikok ikusti zure sufritzen eta lehenengo gauza inona zuri idaztea izan zen, eta hortik aurrea dana lasaiago mandet zuri esker eta gurasoren esker da txikok eta danan esker. Noski, grande. Eta Egoi, zer izan da esan dut, aipatu duzu ez, askotan beldurra ematen dut pausua ematera. Zer da zu esan zinena, nola hartu zenuen balore hori esateko? Ostras, horrengo aixerri idatzi ibartzi bat. Zer egin zizun pausu hori ematera? Justo izan zen asteburun partidukin ona, eta zanen asunto horrekin daia dana gaizki neuken, eta esan honeaino, porque zerdikin dola ezin hon jolastu, ezin hon disfrutau, eta justo astearten iratzen izun zuri, esan ez laguntza hori behar nola, eta gurasoi baita. Ze ikusten ziaten ez niola ondo, ezin ez da jertxe bat jantzi ez ezer, eta hori tristea. Egoi, eta nolakoa da orain gaur egun zure egoera? Formakuntzai esker, erabat aldau zait bizitza edo egunerokoa, eta askoz lasaiago, aldatetik lo lasai egiten dut. Gero lanea o praktikatan hau, baina gustora juten naiz, mintzet baztauket lehen bezalako preokupazioek, justo pelotan entrenatzea eta ere gogogin juten naiz, lasai disfrutatzea, eta nik uste hori ala
importantena. Mhm. Eta ez pelotan bakarrik, baizik eta bizi guzti. Bizian ere bai. Eta zergatik uste duzu, eman duzula aldaketa hau? Bueno, lehenengo zuri esker gauzak lasaiago hartzen, gauzak ondo inez ikusten dien gauza onak eta txarrak badare, baina behintzet gauzak horik positiboki behitzea eta hori esango nuke batez. Aipatu duzu, orain lasaiago sentitzen zarela, nola aldatu da, esango dugu, zure bizitza zure egunerokoa, bai naiz eta orain pelotan jarraitzen duzu, partiduak, entrenamentuak, nola aldatu da zure egunerokotasuna esango dugu? Justo, pentsatzen dut gauzak ite ditutena bintzet gustoko dienak itea. Eta ez dienak, bintzet arpegi ona jarri eta aurrera seitzea. Baina justo esaten zutena, azkeneko biletetan gauza guztik ondo hartzen ditut edo ondo itzen ditut eta lehen gauzak zienak iteko burue gaizki edo gogoipe edo dana txarrea behitzen nuen. Ados, eta non uste duzu egongo zinatekela egoi, ez bazinen ausartu, ez bazenun pausu hau eman? Oaintxen ez dakit ze esango nintzen, baina izurrauta bintzet egon nintzen bai mentalmente, bai fizikoki eta hori dana, etxekok gaizki pasako zuenei gaizki ikusita eta horik die gehienak sufritzen duena etxekok eta hori, baina bai, gaizki pasako nola eta laguntza bat eskabarko non 2 hilabetea, 4 eta 6 eta ustet momentu on baten inola zuri idaztea. Nire partetik eskerrik asko egoi, bai ausartu izategatik lehenengo idazteko, pausu hori emateko, jarri duzun lan guztiagatik, konpromiso guztiagatik, eta baita ere ausartzeagatik berriro, elkar banatzea zure esperientzia. Egoi, amaitu horretik, zer esango zenioke zure esperientzia edo zure egoera antzekoa bizitzen ari den persona bati, gazteren bati edo ezen gazteari, sufritzen dagoena bere kirolean, disfrutatzik utzi duena, bai kiroletik kanpo ere gaizki da bine, ikasketetan ere bai ezinean da bilena, motivazio erik gabe, zer da, edo konfiantza galduta, zer da emango zenioken aholkua? Lehenengo bera lasai gotea, aldon lasaiena, eta gero oso gaizki ikusten danen dana agobiatuta dagoela eta hola sentitzea, psikologo batena jun edo holako zeo zer, eta lehenengo txekoita komenta baita, laguntza ematen dien, eta gero nik ino bezala. Zuri idatzi holakon bat, eta hortik aurrea lasaiago hartu, badakit hasieran lotxa ematizula idaztea adiezu bezalako pelotari profesional batei, eta hori, baina azkenen hori ez bali mazu iken azkenen gero atzea dutazoatz, eta nik uste hori nola momentu honen, eta hola seitzen duen. Oso ondo. Egoi, badaukazu beste zerbait, aztu zaiguna komentatzea edo komentatu nahiko zenukena? Bez. Ez, dena gustora? Perfecto. Zu ere bai, konfidantza galduta baldin bazabiltza, edota lehen disfrutatzen kirola sufrimendu iturri bilakatu baldin bazaizu, asierartega.comen doako hitzordu bat erreserbatu dezakezu, eta hor ikusiko dut, zein den zure kasua, eta benetan nik laguntzerik dudan edo ez. Eta hortik aurrera, zuk erabaki, benetan egoi bezala, formakuntza hau egin nahi duzun edo ez. Besterik gabe, mila esker egoi, eta jarrai dezagun lanean, jende gehiago eta kirolari gehiagok, disfrutatu dezen benetan kirolaz horretarako eta. Eskerrik asko egoi. Eskerrik asko.